Azkano, Santikuts klasikoaren irabazlea, 2008an. Kriston karrera, azkeneko portuan jota, eta esprinen irabazita. Oso gusta, oso gusta, ze. Temporada txarra euki egu, hasieran da hain buelta maten, eta karrerakin, karrera oso politxa, eta oso gorra. Osa, que, hau iraztea eta gainea iaia etxean, entratzen dugun egutan, ba, oso pozik da, oso gusta. Taldea ritmo hona hartzen nahi da, ez? Bai, azken hilabete honetan. Denak ez baino Balenciaga da bestat izan ezik. Denak irazita, osea, que oso ongi gabiltza. Konte guzu, nola sentitu zean gaurko karreran? Aldea, ona, ez dakit. Ba, hasieran nervio askokin da azkoiti eta buelta, baina ja zirkuta hasi dugunean oso ongi sentitu naiz eta taldeak ongi du eta ondo. Eta horrengo astean edo zein txerrenulari, batesa edo zein euskal txerrenulari irabazen nahi duen lasterketa, Bidasoa, zer esan nahi du horrek? Ongi gabiltza, ba, lehenik magario. Igan duntan, Madrilen, da, gero ja, Bidasoa ba, petxasea. Simeonek esaten duen bezala partido. Ba, akarrera esango, ba. Zorionako iar, da sorte hon. Zerriazo.